Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere Lea Artibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albisten nabarmenak errepasatzeko. Gaur iraiaren 26 da eta hasi gara. Arpidedunek babestutako saioa. 2013 urtean Ondarrako Zubiarresian parte hartzeagatik Lea Artibaiko 5 herritarrek Bilboko auzitegian deklaratu behar izan zuten eguaztenean. Besteak beste 5 auzipetuei agintaritzaren aurkako atentatua egin izana leporatzen diete. Epaiketa salatu eta auzipetuei babesa adierazteko elkarreteratzeak egin zituzten Ondarroan eta Bilbon, Domekan eta Eguaztenean urrenez urren. Ondarroako Zubiarresian parte hartzeagatik auzipetutako 5 lagunek Eguaztenean deklaratu zuten Bilbon. Epaiketa hasi aurretik, hainbat herritarrek euren babesa eman zieten 5 lagunei, epaiketa politikorik ez, Gora Herri Harresiak lemapean egindako elkarretaratzean. Tartean egon ziren, Unai Urruzuno eta Maribi Ugarteburu legebiltzarkideak. Goizeko 9:30 orduko, jentez gainezka zegoen auzigela, eta auzipetuen lagun zein senitartekoek kanpoan geratu behar izan zuten, lekuko asko zeudelako. 5 auzipetuek, haien lekukoek eta ertzainek deklaratu zuten. 2 ertzain falta izan ziren epaiketan, deklaratzera joan ezin zutelako. Eta hori dela eta, bigarren saio bat egingo dela jakinarazi zien epaileak auzipetuei. Urriaren 13an izango da hurrengo auzi saioa, goizeko 10:00. Ondarrako Hiperkale kaleak gaza eta zuntz optikoa edukiko ditu berrikuntza lanak amaitu eta gero. Asteak atzera berrikuntza lan horiek egingo dituztenek proiektuaren nondik norakoak azaldu zizkieten auzotarrei. Horrela da proiektuaren egileak auzotarrekin aurrez aurre jarri ziren. Hori bai, berrikuntza lanak eginda ere Hiperkalek irteera bakarreko kalea izaten jarraituko duela esan zuten proiektuaren egileek. Ondarrako Hiperkale zelan berritu nahi duten azaldu zuten proiektuaren arduradunak orain egun batzuk. Bertan, kalean zer egin nahi den, kaleak izango dituen hobekuntzak eta horiek zergatik egingo diren aurkeztu zuten Ondarroko Kofradia Zarrean deituriko batzarrean. Oro har, hartuko dituzten neurrien artean, gaza eta telefoniako zuntza sartuko dira Hiperkalen. Euren kalea nola eraldutuko den jakiteko asmoagaz, hainbat auzotar egon ziren proiektuaren aurkezpenean. Guztiek ontzat eman zuten euren etxetara gaza eta zuntz optikoa helduko direnaren albistea. Behin gaina egiteko 2 material erabiltzea pentsatu dira proiektuan. Alde batetik, oinezkoen tartea iragarriko duten espaloietan are-arrea ipiniko dute eta bestetik ibilgailuak ibiliko diren tartean, gaur egun Hiperkalen dauden galtzadarriak berrerabiliko dituzte kalean daudenak kendu eta onenak aukeratuz. Batzarrean bildutako auzotarrek auzoko beste zenbait gauzari buruz ere kezkatuta agertu ziren eta proiektuaren arduradunek zein udal ordezkariak kontutan edukiko zituztela esan zuten. Herriko zaborra nola kudeatu erabakitzen hasi dira asteon mutrikuarrak. Prozesua hondakinen batzordea ari da kudeatzen eta hain zuzen ere batzorde horrentzat, herritarrak prozesu honetan partaide aktibo izan behar dira. Batzarren bidez herritarrei informazioa eskaini, hausnarketa egin eta proposamen ezberdinak lortu nahi dira. Lehenengo batzarra asteon egin dute eta hurrengo batzarra urriaren 7an izango da. Martitzenean hasi zen prozesua, lelo honekin. Hondakinen bilketa hobetzeko partaidetza prozesua, informatu, pentsatu eta erabaki. Izan ere herritarrei informazioa eskaini hausnartu eta proposamenak egitea lortu nahi du prozesua kudeatzen ari den hondakinen batzordeak. Herritarrak prozesuaren partaide aktibo izatea azken baten. Hori dela eta Zabiel Kulturretxean egingo diren batzarra eta saioetan parte hartzeko deia egin zaie mutrikuar guztiei. 2 taldetan banatuta egongo dira. Alde batetik herritar guztiei irekita egongo diren saioak egongo dira eta bestetik hondakin sortzaile bereziei zuzendutakoak. Azken talde horretan sartzen dira besteak beste merkatariak, enpresariak eta tabernariak. Martitzenean batzarra egin eta gero hurrengo hitzordua urriaren 7an izango da. Hain zuzen ere, egun horretan hondakin bilketa sistema desberdinak aurkeztuko diren mahai inguruan parte hartu ahalko dute herritarrek.
Ibon Iparragirre preso politikoaren inguruko erabakirik hartu gabe jarraitzen du Jose Luis de Castro Espainiako Auzitegi Nazionaleko kartzela zaintzarako epaileak. Irailaren 8tik aurrera erabakiren bat hartuko zutela eta horren berri emango zietela esan zieten Iparragirreren zenidei. Bada oraindik ez dute ezelako berririk jaso. Egoera horren aurrean Iparragirreren amak de Castrogaz batzeko erabakia hartu du. 2 aste baino gehiago pasa dira eta Ibon Iparragirre gaixorik dagoen presoaren amak Angelita Burgoak oraindik ez du inolako erantzunik jaso. Horren bestez ez dakite 100.2 artikulua aplikatuko dioten ala ez. Egoera gehiegi luzatzen ari denez, aurreko barikoan kartzelan semeagaz bisita zuela aprobetxatuta, Ibon Iparragirreren amak espetxe zaintzako bulegoan bertan agertzea erabaki zuen, atzerapenaren zergatia jakitera. De Castroren idazkariak epailea oso lanpetuta zegoela eta ezin izango zuela hartu esan zion, erabakiren bat zutenean deituko ziotela. Orduz geroztik egunak pasa dira, baina ez dute telefono deirik ere jaso. Horrela ba, zer edo zer jakin arte Iparragirreren amak Castrogaz batzartzeko jarreragaz jarraitzen du. Beste behin ere Ondarroa arrantza zaleekin beteko da asteburuan. Izan ere beste urte batez, Arrigorri itsas arrantza elkarteak antolatzen duen umeen arrantza lehiaketa egingo da. Aurtengoa 16. lehiaketa izango da eta bihar izango da. Lehiaketa umeena bada ere gurasoak ez dira ez aparte ibiliko. Bihar arratsaldean beraz, Ondarroako moiak kainaberaz bete-bete egingo dira. Aurtengoa 16. arrantza lehiaketa izango da. Beste behin ere Ondarroan kainaberak izango dira nagusi. Arratsaldeko ordu bitarrietan hasiko da lehiaketa kale jiragaz. Ume zein nagusiek herrian osteratsua egin eta gero 3 puntuan txupinaren estandagaz hasiko da ofizialki lehiaketa. Norbere postua hartuta Ondarroako moiak guztiak ume nagusi eta oro har familiekin beteko dira. Arrigorri itsas arrantza elkarteak eremu bakoitzean arduradun bat edukiko du eta parte hartzaile bakoitzak zenbat arrain dituen ikuskatuko du. Urte batzuetan lehiaketa egin barik egon zen eta 1989 urtean Arrigorri elkartekoek ekin zioten antolatzeari. Ordutik hona lehiaketa urtez urte hasten joan da eta parte hartzaileak gehitzen joan dira. Elkartekoen esanetan parte hartzaileak pozik ikusteak eurak ere postu egiten ditu eta aldi berean eurek ere ondo pasatzen dutela esan dute. Guztira 33 lagun egongo dira lehiaketa koordinatzen. Arratsaldeko 5 dena jasotzeko ordua llegatuko da. Orduan arrantzatutako arrainak hartu eta aurkeztu beharko dituzte parte hartzaileek. Beste behin ere herriko frontoia jentez beteko da ordu horretan. Saria banatuta lehiaketa amaierara llegatuko da eta beste urte batez arrakastatsua izango da. Eta asteburuari dagokionez asteon Ondarroara joko dugu. Izan ere bihar Ondarrako lehenengo lasterketa vertikala egingo da. Ekintza Ondarrako gazte asanbladak eta Aurreramendi taldeak antolatuta dago. Horrela ba, parte hartzaileek gaztetxetik Tontorramendira arteko bidea egin beharko dute. Helburua ondo pasatzea bada ere, sariak egongo direla aurreratu dute antolatzaileek. Ondarroako gazte asanbladak eta Ondarroako mendi taldeak elkarlanean antolatuta lehenengo lasterketa vertikala egingo da bihar Ondarroako gaztetxetik Tontorramendira. Irtera ordua 11etan jarri dute gaztetxen bertan. Irteran, adin guztietako herritarrek parte ahal izango dute. Horretarako 11ak aurretik gaztetxe aurreratzea nahikoa izango da. Tontorramendi zer dela eta aukeratu duten galdetzean, Ondarrako mendi esanguratsua ezagutzera emateko aukeratu dutela argitu dute. Lasterketa egin ahal izateko, Aurreramendi taldeko kideak bidea garbitzen ibili direla ere esan dute gaztetxekoek. Lasterketa egin eta gero, parte hartzaileak berriro elkartuko dira gaztetxean. Eta han sari banaketa egingo dute. Irabazleak Ogako eta Aurreramendi taldeko kamisetak irabaziko ditu. Oro har, sari simbolikoa izango dela diote antolatzaileek. Behin sariketa eginda, luntxa egongo da gaztetxean musikagaz girotuta. Horrela da, herritarrei ekintzan parte hartzeko gonbitea egin diete gaztetxekoek eta Aurreramendi taldekoek. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurra egingo diegu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurra ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu datorren barikoan barriro ere zuekin egongo gara.
Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzu Hitzaren papereko edizioan, eta webgunean ere informazio, argazki, galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburuan auki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zoriontsu zera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Pozak txora